ziaboa, Katxiz la man. Arraunitia ez da erresa, baina benetan neketsua bai. Ondoitia ere ez da erresa, Gure gaurko gonbidatua arraunlari ohia da eta arraunketari buruz hitz egingo dugu, baina beste proiektu polit batekin ere badator eskuartean. Ontziekin eta ontziolekin zerikusia duen proiektua bai. Ikusiko duzue Mutizabal Txoren ontziola ederra proiektua. Hori jotarra. Ja! Kaixo lagunak, eguerdion, eta Eider Arruti, ongi etorri, zer moduz? Ondo, ondo. Oso ondo, urrumeatik arraunien etorri zea, o? Ez. Gaur ez, ezta? Gaur ez. Vale. Bueno, Eider deu hemen, arraunlari hoia da, baitare proiektu oso poli batekin zaude, guantxe eskuartian, ez da? Hortxe zuzentzen, ez da? Bai. Mutizabal Txoren ontziolan arduraduna naiz, eta esango de udala, Orion udalak eta aldundiak zarberritu zuen 19. mendeko ontziola bat, eta ontziola hortan, beste gabe, ontziak ere ikitzeko proiektu bat edo martxan jarri ordez, hezkuntza proiektu bat jarri gendun martxan, eta gudakigula da aurrak ontzigintzara jartuteko leku bakarra. Ze ona. Zorionak egiten izaten lan guztia digaz, eta zukalden zemuz moldatzen zea? Moldatzen gea. Zaten izela gazki moldatzen. Ikusiko deu, a ber. Lasai, erraz ingo deu, gaina ikusiko zu errisoto bat ingo deu, lau gaztakin, eta geho, hortxe pesto bat, eta perretxiko batzu lagungarri. Eta aldi berian, proiektua zautu, eta arraunian nondik noe bilizean, eta danetikan. Ados? Adi lagunak, saio parea badia torreta. Bueno, lagunak eta Eider, garatuko izuet pausuz pausu, risota hoiteko garaian nondik noe ibiliko gea, bale? Arrozaiteko ingo deuna da, lehendabizi batzuia eta tipulina gurinetan ondo erregozi. Behin ondo erregozita da honian, bertara ingo deuna da, botako deu siapia eta ardo zurila, eta murrizten utziko deu. Murrizten danean, orduan bai, arroza botako deu, lau buelta eman, salda bota eta goxatzen utziko deu. Eta gio hasiko gea gaztak botatzen. Hemen dakau, idiazabal gazta, parmesanua eta gazta urdina. Irura botako xio, erdin da honian jak krematzen juteko. Eta bukaeran guztiz krematzeko, falta zaigun gurina botako deu, eta krematu ingo deu. Gatzan puntu eta jarriko deu, baina kontu zibiliko gea gatzakin. Zatikan, gaztak bakizue, forte xamarrak izaten diala, eta nahiko gatza emango ge. Orduan geho bukaeran dastatuko deu, eta behar badu botako deu. Eta hemen dakaun hauntz gazta, ingo deu. Xerra amostu, sartaian markatu, eta geho gainin jarriko jau lagungarri. Ados? Hemen dakau, albaka ostuak, pinazilak eta parmesanua. Ingo deuna da, albaka ostok eskaldatu, urotzen da sartu zeituan, koloria eta esgaltzeko, eta gero inbiar deuna da pinazilak ondo gorritu, eta dena olio eta gatzakin birrindu. Gio gainetik botatzeko, pesto pixkat. Eta hemen gio gaztau, bitu hau baldak izu ze perretxiko dian. Hemen esamen jeiter izetorri, Baina errekatik etorri zehala, a ber, angula del monte ditzea. Bale, angula del monte. Bai. Kantare luzak dira, oso goxuak izaten dira, eta hemen ingo deuna da, gero, hauek sartaian markatu, eta olibak eta mazpaxak puskatu, eta ingo dituguna da, lehendabizi, markatutako anakarduak ateako ditugu, eta bertan, perretxikoa salteatu, eta gero hiru osagai gainea bota, eta oire, multzo txiki bat jarriko jo arrozan onduan laguntzen. Ados? Bai. Bueno, baudena esan da lanian jarri bihar gea. Beitu, ningoetena da, hemen tipulina moztu, eta lauki txikitan guinetan jarri martxan, eta hemendikan berko ditut hiru ale. Vale. Ados? Venga, hoi zure kontu, sarta jateakoet, gurina berotzen jarriko deu, eta aldi berian, kontatu bihar diguzu, proiektu politau. Proiektu hontan, adibidez, Orion dago, ez da? Aurrentzako pentsatuta zeon proiektua, o nola izan proiektua, zehazki? Esango deu, ontziola hau zarberritu zuenen, nahi zuela pixkat herrian ontziolan inguruan eta ontzegintzan inguruan memoria hori berreskuratu, ze bazeola jakimina bat
hori jontzion ondare hori bereskuratzeko, eta nolabait herriei ezagutza emateko zer genuen bertan, eta aurretikan jakin izan zuen historikoki hori jone ondiala behatzi ontziola ezberdin, ez gezurra, 12 ontziola ezberdin hori jon, eta hori ibaian 20. Batzuk agina eta besteko hori. Aginan hori egia da, zeatikan. Betu, ni hoi, Jakoba errekondoi entzun diot, podcasta daka, ez dakit entzun dagoa zean. Bat ez da bai. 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 Nola da, zeatikan, gargi eta garbi esatu, zeatikan dazka Euskal Herrian olako baserria hundik eta olako erainkuntza galantak eta, esatu, ze uste zuen, baratzan iten genula dirua, edo egurrateatzen basotikan? Ez. Ontziolak ziala, hemengo indarra ematezula, ez da, eta hor land mordo bat sortzezala, eta gero ontziolak eamate zituzten gauzak erregatik eta ekarrire bai. Eta hor etortzezala, ez da, aberastasuna. Hoi da. 20 ontziola zeuden, 20 ontziola horian. Ai, ama, ona. Bueno, eta ontziola honek zer berezitasun daga? Ba, esan dakoa, guk ezagutzen daula, ez dago beste ontziola ikan aurrei biderauta dauna, aurrekin lan iten dana bertan. Eta, bueno, pixkat, berezitasuna hori izan zen, ez? Proiektua martxan jartzeko garaian, udarak nahizu nolabait herri mailan jakintza udana sustatu, eta aldi beren, itsasondari hori berreskuratu. Eta modu interesgarri bat izan zen proiektu hau, ez? Lehenengo aldiz, aurrak lanian jartzia. Ez izatea, etortzen dira aurrak eta beste ozein museotan bezala basutatzen dira utxapa bat eta ez, bizik eta martxan jarri. Ematen dieu azalpen oinarrizko batzuk, badaude arotz batzuk adituak dianak behaiekin lanen, eta ez da bakarrikan ematezkileula azalpen historiko batzuk, baizik eta zuzenen behaiek lan inez ikastegu ezerdan artisautza lan potente hau. Ze ona. Egia esan, olako historiek umia gainean martxan jartzitu. Askotan zuk esan dezuna, ez da, da txapa entzun, da bestia entzun, da datak entzun, baina gero txia ez zerrekin juten, baina behin hor, da, eta arotzlanak indata, ikusita eta piezak eta, orduan ja beste erabate juten dia txia, ez da? Eta hori bakarrik ez, guk ikusi deu, lehenengo aldiz ontziareki genunen, herriko umekin lanin genuen, eta, bueno, zenekin oso ondo nola aterako zen proiektua, oso ambiziosoa, imaginatzezu, super ondo funtzionatuko bla, baina gero sartu zaituzu klase oso bat egurrakin lanen da egitazko erramintekin, zemen ez bade gura ize boro bilakin lanen, ez, zerra, zepiluak, egitazko erramintak erabiltzeitugu. Eta ikusi genuen oso ondo funtzionatu zula, ikusi genuen umek, zekatela, kriston ilusioa laneako, eta kriston, gogua jarraitzeko eta lanin igiltzeko. Eta lehenengo ontzia maitu genuen. Maituta dago lehenengo ontzia hori. Eta umeak indute ontzi hori? Umeak indute, arotzan laguntzakin, arontzak esan ez, jarri berda hemen hiltzia, eta hemen jarri berda onegatik eta onegatik. Eta behaiek markatu, eta behaiek hiltzia jarri. Eta hau moztu berda, hola, eta onegatik eta onegatik. Eta gero aurra moztu. Ona. Orduan, behaiek jutek ikasten, eta behaiek sentitzu behaiek nadala induten ontzi hori. Dudi gabe. Eta inbeste haino, ontzi jauretan gendunen, herriko ume juten ziala igeri, udaran, ontzi barrua, euriaekin sarutako urorik kentzea. Ez que nik indet ontzia, no? Behaiek indako ontzia zaintu behar dute. Behaiek ja bere sentitzu proiektu hori, eta behaiek zaintzu ontzia, orduan. Zer kauza burik jau. Ezin hobe. Egurrezko ontzia esagertzen nahi dian gara jontan, txikitxo bat eraiki aurrekin da, aurrak behak eukitza sensibilide hori gero zaintzeko ontzia. Bueno, hemen inbiarezuna da, hue pikatu, bale? Pikatu, bale. Eta ontzi hori, ze ontzi izan zen, nolakoa da ontzi hori? Txalupa hori? Txalupa bada, nola deitzen da zehazki? Ala ontzia. Ala ontzia. Bai, hori interesgarria da, ze ontzi mota horiek, sakonera txikikuak, zabalak, eta ibaietan ibiltzen zianak, herrietan ibiltzen zianak. Herrio guztan daude, baino, ala izena bakarrik horian. Beste lekutan, izango ja txanelak, izango ja gabarrak, baino, ala izenakin bakarrik horian. Orduan hori oso interesgarria da baita. Eta, ze motatakoa dira, esan dezu bezala, zera, txalupa normal bat? Da, txalupa normala baino, sakonera gutxiguakin, orduan, herri joan naizta urrun maila baju euki oso errexiristen zan bazterreta, zabal-zabala, eta ez eukitzeakon kila hori, ez eukitzeakon beste ontziak traineroak izaten duen forma hori. Trabeskata ez ibiltzeko, baina xapal-xabala. Oia, kriston estabilidadeak. Orduan, zuk, imaginatu, karga ontzi bat, ez? Asko itea adibidez, urumen itentzan bere garaien, erri joan gora ondarra igo. Orduan, ondarra jartzen zuen ontzi barruan goraino, eta pertsona bakarrak, ondorerok imaginatitugu bezala. Makila batekin, herri joan gora ondarra emate zuen. Pertsona bakarrak aldako traste baten
100 kilo altetun eraman. Eta, en cambio, hori gurdilekin eman ezkeo, igual pare bat gurdi berdituzu. Eta gero uak inteligentia izango zen da, Maria gora datorra, eta horra harrapatuko zuen Mariakin batea gungo zian, ez da? Eta deskuidoen igual beita bota, eta zose harrapatu, faiakin etxea. Faiakin. Orduan, oso interesgarria izan zak gure ustez, ontzi horiek berreskuratzia dialako teorian. Ontzi simplek eraikitzeko garaian, ez dakatelako kila eta eraikuntza aletikan simplego kontzia dialako, baina baita, herriei buruz itziteulako, ze ez da batelak, otraineruak Euskal Kostalde guztien ondiala beziketa dia, alaka. Izen horrekin, horian bakarrikan erabili diala. Eta orduan zure, eta hobeto hartzezu proiektu, eta zure gogo gehiokin ez da notatzen zaizu, Bai. Oso berrikoa nahi, aitortu berdak. Bai. Horri jotarrai, arrauna normalen etzaio gustatzen da, Segila esan, hori jotarrak errekak indakaen lotura, eskikiarri, esalda hola. Bai, a ber, esan berra dakat baita ere, ez dela hauzeko kakatu maiate, enaizela hori jokoa bakarrik hortzeik hauzekoa naizela. Oandik eta gero, arra gutzi diazu, zera, Hor bai, arraunlariak eta, Bai. da, gure arraunlari. Arraunlaririko benak hortzekakoa dira. Hola, xe. Vale, orduan kortak zozeak utziko zizun zurire bai, ez da? Niri zuzenian ez, baina bai, kortak astakoa naiz. Kortak ez du esaten hori jotarra dala. Hortzekakoa. Hortzekakoa dala, esateu. Argi eta garbi. Ona. Bueno, eta proiektu hau, esan dezu bale, atea zala aurrea, umentzako intzala, eta gero ona izan dena da, bere hasi izan, bai hori joko eta aginako umentzako, baina kanpoa juten nahi da, ez da? Hoi da. Beste lekuta iristen nahi dela. Hasi izan, zer dizuet, froga pilotu bat bezala, ze azken fin eguk ezen ekigun ondo aterako zan edo gasketarako zan. Eta oso zaila da imaginatzia, aurrak gai izango ja noiz, ontzileak erekitzeko eta egitazko erramientekin laniteko. Eta ikusi genuen baietz, eta orduan hasi ginen zabaltzen. Eta deialdia zabaldu genuen zea osora, orokorren ikastetxe osota, eta hasi zen etortzen Zegama, Zarautz, beste lekutako ikastetxek. Nahiz da itxasuekin lotureik ez euki. Ze azkenen, itxasuekin lotura ez dakazu, baina baso gintzakin bai. Eta modu bateago bestea, Euskal Herri guztia implikatzezun enpresa mota batzu zian ontzi gintzanak. Orduan, oso interesgarria izan da ikustia nola funtzionatu duen ikastetxe guztitan. Herri guztako umiakin. Eta nundik anoa, azkenean Gipuzkoa guztitik etorri zaizkizue umiak? Zenba jende pasada bertatik, zenbatume? 3.000 umetik gora pasadia. 3.000, Bai. Baina ala ere gustatuko litzai guke jende gehiago pasatzea. Ze uste deu potentzialki oso proiektu interesgarria dela. Eta zein behar duen, eskola dakoitza bat, agio lasterketatan hon artian, o danokan ondarra gora eta ondarra bela, o zein da proiektua pixkat aurrago behituta? Proiektuan finalidaia prontzipioz da, aurrak ikastia, ontzi gintza zer dan, artisautalan hori zer dan, eta nola, Euskal Herri guztia zion implikatuta hortan. Hasi zuaitz hori landatzezuen baso gintzatikan, eta... Eta balian bila juteko, eta bestian bila, eta azkenian dana lotuta da, eta ikatzakin, da danakin azkenian. Hori da. Ona. Eta hoai nola kudeatzen dezuela? Zetortzen da, ikastetxe bakoitzetik handa bakoitza puxketa bat iteu, eta iten juten dia beste ontziola bat, o ikastetxe bakoitza beria iteu, nola itezue? Ez gudakau martxan ontzia, eta etortzen dian bakoitzen iten due, ordu beteko saio bat edo, eta momentuan dakaun lana. Egun baten igual batzuk ibiliko dia, kuaderna jartzen. Beste batzuk igual ibiliko dia, pintatzen. Ona adibidez ibiligea, gehien bat pintatzen. Vale, eta pintau nola pintatzen da hori? Argisaria ematen, o... Modu ezberdina daude. Aurreko ontzia egin genion, linaza olilua. Vale. Linaza olilua aguarrasekin rebajatzea, eta eman. Eta hori eman, da... Eta kanpotik pintatu. Gaur egun egia da, garai baten break initezan, eta kitxo baino. Gaur egun pinturak ere egitzitu. Eta pinturak, patentiakin edo ditzaiona, uretan urgezatan bereziki, sartu zaiolako... Ez da zetasuna da... Osmosisa, bestela, belarra, berdia ditzaio. Eta da, alga moduko bat, eta gero hortikan xemorrok etortzeia, eta kristoa montatzeu. Bale, ni osmosisan enaztu naiz, hori guain fibrako barkoa etortze zaio, hola, beste burukita batzuk atatzen zaio. Hori mazai fibrako barkoa jaztu, Bai, ez da. Aiopela jo. Egurrai osmosisa zaio gertatzen. Hori da, ateran azkenengo kontua. Plastikozko ontzila fibrazkoak hasi dira, osmosian arazo eukitzen, egurrak ez du sekula arazo hori eukiko. Bor badago, hori joan gaina hortzaikan badago, barku bat berreskuratuta, gerra baino lehenu uretan barruan sartu zuela, eta gio atea eta errekuperatu intzuela. Ba, ez dakitze... Bueno, nahi holako kontun bat kontatu ez dakit hori joan gauza asko kontatzeko eta ez, baino badago, hor ontzin bat, eta ez dakitzen bat urte urazpian egon zala,
Eta gero atea errekuperatuta dago, bikain dago, itxasontzia. Ba, ez dakit, ontzi horren berri esan berko jazu. Jungo gea, txekiatze. Jungo da. Bueno, hemen ingo deuna da, hau esek sartu hemen, hau askal ingo dugu, eskaldatu, sartu eta atea. Eta zuzenian geleta sartu, bestela kolore guztia galtzeu, eta pulamentuare bai. Hemen ingo deuna da, sartu bertara, atea, hemen dikan hau, sartu, eskaldatu txiki bat eman, horrela eta ura gelak indakat hemen, eta hortxe jarriko ditugu guen, ostutzeko, zitela marroia jartzen dira. Vale, sartu, eta gero hori erabiliko deu, piztu egiteko. Bueno, eta hemen azkenengo bihoztu gatzez eskit, ondo, Eider, eskerrik asko, makila hartu hortik handa eman parega vuelta. Bai, eta hemen gaztakin aigean ez, erreportaia ikustea jungo gea, gaztana, ikusiko zue. Zehazki jungo gea, Larrezabalea, Altzasun dago, eta egundoko Idiazabal gazta itegue, ekologikoa. Oazen bertara, eta guantxe gaude bueltan. Kaixo, eguerdion. Bueno, aita eta semea gara, ni Patxi naiz. Ni Edorta. Eta Larrezabalen gaude, Larrezabal gazta egiten dugu, Larrezabal eko. Egiten dugu Idiazabal gazta ekologikoa. Eta gaur, aurkeztuko dugu gure gazta, gure hartaldea, eta gure larreak. Ze leku polita daukagu altsasun, paraje ekologikoa eta oso aberatsa guretzat. Proiektu hasten da 1999ko maiatzaren 20an, ni orduan euskan 15 urte, eta etxean genukan osoa bat laguntzen gaitu pixka bat proiektu martxan jartzea, eta orduan garai haietan txarrin hartzai batek atera zituen Luzio Razkin laguna, ardi batzuk saltzeko, eta erosi genituen 27 ardi eta hariko bat. Eta handik hasi ginen gu pixkanaka gaur egun arte. Beti egin dugu lana ekologikoa, gure oso garrantzitsua da eskaintzen duguna ekologikoa izatea, eta iruditzen zaigu egin dugun bidea eta egin dugun proiektua oso polita izan dela. Gain ikusten duzuen bezala ardia daude erditzen, daramate 3 edo 4 egun erditzen, eta egongo gara 15-20 egun hemen etxean, eta gero hasiko dira berriro larreetara joaten eta gazta egiten. Egiten dugu lana latxa muturbeltzarekin, gu apuntatu behar dugu jaio data, apuntatzen dugu ere arkumearen sexua, arra edo emea dan, eta jartzen dugu zenbakitxo bat. Orduan, zenbaki horrekin gero ordenagailura sartzen dugu, eta badakigu beramak noiz jaio dan arkumea, noizkoa dan, arra edo emea dan, anaia edo arreba daukan, eta eramaten dugu hartalde osoaren kontrola. Hor gero egiten dugu esnearen neurketa ere, eta neurketa horrekin jakingo dugu 120 egunetan zenbat esne eman duen ardi bakoitzak, eta ere urte osoan zenbat esne eman duen ardi bakoitzak. Orduan, hor kontrolatzen dugu beraien produkzioa, eta ere oso lagungarria da gu jakiteko gutxi gora bera nola goazen, eta gure hartaldea zer moduz konportatzen da daukagunarekin eta daukagun udaberriarekin, askotan lurra egiten badu edo eguzkia egiten badu asko aldatu egiten. Kalitatea handiko arkume haragi bat da, oso arkume goxoa da, oso arkume fina, ez dauka grasa handirik, jateko oso xamurra gainera, eta hori izango da, normalean arren bidea, eta emeak utziko ditugu horrendako berriro hartaldea jarraitzeko beste urte batzutarako, ez? Osea, konbidatzen zaituzte jateko arkume goxoa eta ekologikoa bada, ikusiko duzue zein dan aldea eta ze goxoa dan arkume ekologikoa. Ekologikoa eta biologikoa, oso modan jarri da, eta dirudienez, jende askori arreta ditzen dio, baina egia esateko esplotazio ekologiko baten atzetik, edo baratza ekologiko baten atzetik, edo larre batzun atzetik, lan asko dago. Lan ikaragarri bat dago, lan pilo bat dago, eta lortzen dugun emaitza, ez da beti konbentzionalean bezala, ez? Asko zere zailagoa da lan egiteko, izan behar dugu kontu handiago egiten dugunarekin, eta zergatia da, ez ditugu erabiltzen ez medikamendurik, ez ditugu erabiltzen ez dara inungo fitosanitariorik, inungo abono kimikorik, orduan dana egiten dugu gu, oain dela 100 urte, edo 80 urte, edo 70 urte egiten zan bezala. Baina, gero hasi zan gauzak aldatzen, produzio gehiago behar zala, eta galdu genuen kalitatea, kantitatearen menpe. Orduan gu bidea atzeraka egin genuen, eta iruditu zitzaigun
kapaz izan bar ginala jendeari ez bakarrik produktu osasuntsu bat eskaintzea, baizik eta ere, zer egiten genuen eta nola egiten genuen azaltzea zeren gu ere, hor bageneukan ardura pixka bat jendea ikusteko zer dan hau, ez da zer dan hau. Gu egiten dugun gazta bakoitza da gure ardiak larrean dauden lotearekin egindakoa. Gure larreak ez daukate inungo abono kimikorik, dana da ongarria, etxeko ongarria, eta hor ere izten dugu gure zikloa, ez? Lortzen dugu bazka goxo bat, gure produkzioa ez da konbentzional bezala, txikiagoa izango da, baina ere kalitatea iruditzen zaigu dela askoz ere kalitatea handikoa eta osasuntsua. Aupa famili, aupa bikote, bueno, eskerrik asko, dakazuen dana jakusati, baina falta zaigu gaztandegia gero ikusiko deula. Hemen niongo geha zai, irrikitan, zuen gazta esautzeko. Guantxi arte eta gurian jarraitu behar deu. Hemen inbiar deuna da, betu hemen batzu eta tipulina ja 6 txura hartu digun, hemen ja bai ziapia bota, ardua bota, murrizten hasi eta urrengo zagaia botatzen jungo naiz. Inbiar detena da, pinasi hauek bai gorritu lapikuan, eta hemen hauek pixka txukundu inbiar ditugu, baitu. Perretxikuak hemen, igual danak ez ditugu baina, txukunen daudenak hartu pixkat, betu, emango zu papel pixkat, ezetasun puntu bat emango jogola, nahiko, pixkat. Pixkak kendu horrela, nahiko ondo dauta, igual, zutoina aldea hola, pixkat hau kendu horrela, eta hola dazkazu listo, bale? Bale. Zure kontu, ondena daudenak hartu, txukuntzen jun, bordi aldea hau kendu, eta horrela xe, bale? Bale, oso. Venga, hoi zure kontu, hauek xigortuko ditut, eta pinasiak ere bai. Bueno, ingotena da hemen atea pinasintzako, eta naga gero hemen perretxiko ingoitugun zuzenian, bueno, hau, handik da, hemen jarriko dugu, bale, hau listo. Bueno, eta Mutiozabal ontziolan historia, lehen esan dezu, 2019 mendian ja geldi bintzala, ez da? Noiztik zeunden martxan da hori dana? Berez, Mutiozabal familiak ibilbide luze bat eukizun. Zizian aginan, Uriberri baserriko familia zan. 3 belaunaldi ibilizian ontzi gintzan, eta gero, esango dugu, 3. belaunaldi hori izan zan hori joa juntzana. Beak izan zun ja, industriakiko beste perspektiba bat, eta bere garaiko izan zan, hola, no amaz esateana. Oso pionero bat, hola, puntero bat. Beak egintzun, Euskal Herrian eraikitako motorrakin indako lehenengo ontzila. Ona. Aurretikan ekartzen dituen kanpoti, baina beak egintzuna izan zen, un poco espionaje esango genukena ez. Vale. Bastante bidaiatu zuen, ikasketak zituen, eta horrei esker izan zuen kapazitatea bertan iteko motordun ontzi bat. Eta garai hortan, ez ontzi txikia baizik, eta arrantza ontzitatik hasi eta denetikan egin izan duzanan. Eta Mutiozabal familiak utziun ondare ikan handiena izango litzake Jesus Mari Perona horikotarrai esker azalduzian planuak. Daude, 100 plano, behaiek eraikitako, inkluso eraiki gabeko, behanak ez dianak baita, ontzilanak. Eta orokorren, ontzilintzan etzian planoak erabiltzen. Orduan izan da, kriston deskubrimentua jakitia nola zian. Dana artizauak zian, da behai ezekien hor, eta hori dana orduan, dana da ondo detaiatuta, eta hori garbira pasada, berrituta da, o nola dago mantxe? Kontserbatu zian... Ikusgarri dago gainuntzeko entzako, edo hor pixka gordeta daude? Berez, kontserbatuta daude akuariumen. Akuariumek ditu bere, digitalizazioak eta hori, bai. Baina, ontzi horiek oinarri hartuta, adibidez, Albaola Itxaskultur Faktorian eraikidia ontzi ezberdinak. Eta behaiek gaur egun dituen ontziak eta nabigatzen erabiltituztenak, dia, jatorrian, 19. mendeko planoetan oinarrituta. Adibidez, traineru bat intzuen, eta hori izan zen, beak jatorri bezala dakaten lehenengo ontzila. Behaien asoziazioan fundatzailea dan, elkartean fundatzailean, Xabier Ragote, ontzi gintza ikastena izanen estatu batutan, meinen, erabilizun plano hau, eta erekizun lehenengo egurrezko traineru tradizionala, eta hori izango da gero Euskal Herria bueltan ekarri eta Albaola elkartian oinarria. Eta hori izango da abia puntua, baino ontzi mota ezberdinak ditu. Hasi txalupa txiki batel txikitatik patatxea bezalako ontzia hundi arte eta denak dira bertan abazalduzian planoetan oinarrituta. Orduan, kriston ondaria familionek utzi ziguna eta ontziola bea. Ze ontziola beak jabe ezberdinak, erabilera ezberdinak izan ditu. Hauek hasi zian, baina gero ontzian ostola zatarrak, eta gero azkeneko izan zian
gozate gitarrak eta kalebarrotarrak izan zian bertan jarraitu zuenak lanen, eta ja ezain beste ontziek ere ikitzen, baina bukaeraldea edo giltze zian egurrezko ontzi gutxi egin mantenu lanak iten. Zoritxarrez geho abandonauta egon zen, kasi erorita, eta hortikan aurrea ja... Eta lekua hortzeon zeon bezala, hor mantendu zen egun urtean hor geldikan, edo ze? Bai. Bai, Bai. Lekua zeon, oizatu izu. Osa, taierra esentzia mantentzen guen dela lenokoana? Handikan bazkau pieza batzu, arotzan lan maila adibidez, hortzeon, gusartu gineaneko. Eta badaude gauza pilo bat, han erabiltu zituenak aurretik antzo duen arotzak. O herramienta batzuk, o badaude pieza batzuk ekartzen jundian aguri, han lehendik antzo duenak. Orduan, oso espektakularra da, eta bestelare bai, espazioak behadakan argitasun da, xarma oso berezia da. Osea, guk esate deu, naizta gaur egungo umek oso mundu bizian da, mobileak eta teknologikoan bizi, horrea jun, eta hor sortzean ambiente hori oso berezia da. De repente, lasaitasun bat etortzea eta energiak geisten diala. Bai, da oso leku magikoa gehia esan. Ni behitu hori jo ordonduan dakatela eta guen digen aizkoan, ez pasaiakoa ju naiz, ez da? Baina hori ja beste dimensio, ez da horriten nahi dian historia, haundik jagola umia iramateko, eta zuena da xarmangarrio esango benuke, ez da? Bueno, desberdina. Desberdina eta ontziolare bai, ez da ontziona tradizional bat, hori da, pixkat industrial garaiko ontziola bat. Hau esango du, esate dizut, egurrekin aniten zuen bertan, egurrezko ontziek zituen, hori jon arrantzako bilidian egurrezko arrantzontzik horre india. Orduan, beste xarma badaka, eta noiz pasa zaigu, etorri dela horrea lanea, bere familin, edo arrantzale izan dako atxona madakana, edo hor bertan lan indun pertsona bat dakana, orduan, joe. Eta zezateu jende horrek ikustu unian berrirola berreskuratu da. Eta kristain ilusi egite jo. No? Eta hauzokidei baita, hauzokidek hori zautu due, kasi erorita, tailatu igabe, eta ikusten duenen aurrak etortzei gala egunero lanea, eta entzute guenen berriro mailu hotxa, zate hue, ostra. Ostia, ze ona. Eta egurro zuzaila, eta zerrana, eta... Bai. Politia izan zen, badaolan bat oso zehatza, behin ontzi jaina da honen egurtartek aislatzeko jartzen zaio lokarria, horrei kalapetatzia ditze zaio. Edo iztinkatzia. Horri hizkuntza berri bat ikasi beharko zenun, ez da? Karo, horri kerketalan potente bat zeon, ni antropologa naiz, baina ontzi gintzei buruz kasi sartu nintzen arte hemen, idea handi jikanez, orduan ikerketalan bat inberri izan dugu. Baina aldi beren, iztegi handi bat erakuste jogun behi, galduta zeona. Eta ez duena bestela inundik inoa zautuko. Eta hori, egurtarte horietan lokarria sartze hori, urtero itezan zerbait izan. Orduan oso gauza komuna da. Orduan itezan, zeatikan, ja, simuldu itezian, izorratu itezian, da, usteldu. Zujartze bai oso tablatartetan, algodoia, lokarri organiko bat, urte bete uretan usteldu itea. Orduan inberdez urtero lehorra atera, kendu hori eta berria sartu. Kendu zarra eta berria jarri. Maiu soinu hori, kan, konstante hori, leno, hor gauzok identzat oso ikua zan. Eta derrepente aurten, hasi ganen berriro umiakin hori iten, eta itzen zituenen, labo bostume aliberen kan, etorri zian auzokidek eta esan zuen. Kadapetatzen naizeat, eta umiak aidea. Bai, ez da izango, eta etortzen zian ilusio guztiekin behitzea, nolite zuen umek lan hori. Orduan, oso benetan proiektu polita da. Polita, baina hobia, zeatik gane. Bai, iten dut leheno guk zeite genuen, guk ez, gure lehenokoak zeite zuen, eta zelanak zeuden, eta guain ez deula baloratzen, askotan lan hori guztiak ere bai, ez da? Zeatik, leheno mantenu lanak, egurra esan dezuna, egurrak nola mostuz, nola ekarri, zein, da, danak zekan zergati bat, eta guain danagoaz, atoa letxe esatean bezala, eta beste material batzukin. Komodidadian bila. Azkenen plastikoa zibali mazan egurra ordezkatzen zan, mantenimentu lan hori etalako nahi. Eta plastikoa etorri zenean ematezun etorriko zala honiak munduko soluzio bat, etorrik zaigu munduko gaitza. Iaia, ez da? Bai, hori da. Bueno, hemen txe, gatza pixka botako joto nahi, guain hasieratikan, eta earki goaz, bota jot salda pixkat, eta bakizu errizoto iteko garaian, ez zaiola salda guztia botatzen hasieratikan. Jutezea botatzen, eskatzen nunenian segi botatzen, eta segi moitzen, hola behan almido jateatzea eta loitzen jutea. Eta baita ere jungo naizena da hemen gaztak prestatzen, botatzeko. Hemen dakauna da, ja pinasiak xigortuta, baita ere albakak eskaldatua, eta horrek gazta botako jo, birrintzeko olioakin. Eta zuen meneixea txukun, ez da? Zeki zema gehioin, Zuzuk esan behiozu. Beitu, oiesekin hasiko gea. Nahikoa dakau gorko platera iteko. Ingotena da hemen jarri berotzen, emango jot energia pixkat, eta botako ditut olaxe.
Gio, hau egite buena da, botatzen deunean normalen desente ura askatzen du. Gio, ur hori jutean nian guztiz, ingo deuna da, bertara ia bota anakardok eta gainuntzeko osagaiak, bale? Venga, hauekin nahiko, martxan jarriko ditut hemen, esan dakua, haure martxan jarria eta jungo naiz salda botatzen pixkanaka, eta bitarte ingo deuna da, beste erreporte bat ikustea jungo gea. Ba, zehazki goaz, berrize altzazura, eta guain gaztandigira jungo gea, ea nola egiten duen, gazta ekologiko hori. Guazen ikastea. Bueno, gure hartaldea eta ikusi ondoren, guain, ailegatu da momentua ezagutzeko gure gaztak. Larrezabal gazta, Illazabal ekologikoa, eta daukagu formato osoan, erdian eta laurdenean. Ketu gabe da naturala, gure iruditzen zaigu naturala izan behar dela, eta naturalan bezala presentatzen dugu. Bueno, gure gaztaren izena, adostu genuen izan behar zara, lehen ikusitu larre polita hauek, hemen atxasun, hau da, Larrezabal, eta bueno, iruditu zitzaigun, proposetu zitzaiola gure gaztaren izenarako, eta ordan Larrezabaleko jarri genion, eta hau da gure izena. Eta, bueno, guain daztatuko dugu, eta ikusiko dugu bere zaporea, eta bere nik ustu ja hemendik ja usaila badagoela, Usain galanta, oso berezia, gaztagi naturalakoa, eta oso gazta goxoa dirudi, zerkoa dauka oso polita, zuloak pixkat igual gehiegi, baina, bueno, zuloak mekanikoak dira, ez dira beste zulo berezirik, eta usaimena goxoa dauka, osak zaporea pentsatzen dut izango duela ere oso goxoa. Gure gazta ere sari batzuk jaso ditu, egon gara munduko txapeketan, World Cheese Hourren, egon gara ere sari desberdinetan, nahiko beti oso ondo kokatuta egon da. Guretzat oso garrantzitsua izan zen ministerio eman zigunean gazta ekologiko hoberena. Espainiako gazta ekologiko hoberena gure izan zen, baina urte batzuk egin zuen lehiaketan. Zergatik, gure gazta azkenean izan behar zen hoberena beste guztien tartean, ez zegoen kategoria baizik, eta bera zen, bai behiek gazta, bai hauntz gazta, bai beste ardi gazta, eta gure izan zen gazta ekologiko hoberena. Eta guretzat, oso interesgarri izan zen sari hori, eta guretzat arrotu egin ginen sari horrekin, ez? Bueno, azkago egun bereziak, ez? Ferietara joaten garen egun horietan, edo lehiaketara eta txapeketara joan behar garen egun horietan, lehenago egiten duguna da gure gaztak probatu, eta aukeratzen dugun gazta, beti saiatzen gara, izatea oso gazta berezia, ez? Guretzat oso garrantzitsua da gure gazta ailegatzea alik eta jende gehienengan, ez? Gure produktu ekologikoa izatean, beti daukagu zailtasun gehiago. Baina, bueno, esango genuke gure salmenta nahiko politia dala, eta egia esateko, Euskal Herri osora ailegatzen gara eroskin bitartez, ez? Eta hori guretzat izan dela, oso garrantzitsua, zeren beraiek, postua egin zuten gugatik, eta gure gaztagatik, eta azkenean Euskal Herri guztira ailegatzen gara, ez? Eta, bueno, jende guztia dauka aukera probatzeko gure gazta, beraien bitartez, ez? Eta daukagu Iruñan, geltoki zaharrean, hilabete hasierako lehendabiziko larun batean, daukagu feria ekologiko bat, eta elkartzen gara, bai gaztak, bai ogia, bai olioa, bai beste produktu ekologiko batzuk oso goxoak, eta denda txikietan ere saltzen dugu. Ez gero gu goten gara azoketan, eta altsasun asteazken daukagu feria, eta hori da gure salmenta puntua. Bueno, Joseba, ezagutu zue gure martxa, gure hartaldea, gure esplotazioa, gure familia ere. Eta, bueno, hemen gaude Larrezabaleko gaztandegia eta hartaldea nahi dezunerako, oseka ikusiko gara, agur bero bat. Agur. Hau, papatxi, eta gora edorta, eta oi gazta, penakin ez deula daztatu, Katxi lamar, baino, itxura eta zoriona, gure gazta hori munduan zeharrea mateatik, eta sari horiek jasotze batikan. Jarraitu horrela goxatzen da guamen jarraituko dugu, kosinatzen. Bueno, hemen behitu, perretxikoa ja. Zukaldatu zaizkigu pixkat, guain, zua pixkat jaitsiko joet, honei energia emango jot, hemen gazta geho, pasaberde plantxatikan hemen gainen jartzeko, eta zuk ingozuna da piztua bukagu, bale? Bale. Pestua, piztu, beti naztu iten izta. Hemen inberdezuna da, bota gazta, desente, pusketa bat, osto guztik bota, eta horri botako jozu, olilua,
takatza igual ez du beharko, zatik gaztak emango jo desente sustantzia, bale? Bale, hoi zure kontu, hemen ikuste zuen, nola arroza azten dan loditzen, eta loditzen aztean enian, botako deu, salda pixka gehiago. Gazta arraiatu ingo edo moztu? Na ez una, baina raiatzen bazuk ero erretxo harrapatuko izu birren gailuak, bale? Bale. Betu nazu hemen jarri, Bale, platertxo bat, eskerrik asko. eta gero bertara bota, bale? Nie, ja hasiko nahi zunea, bai gazta urdina, bai idia zabal gazta, eta parmesanua botatzen pixkanaka. Eta nik ebitu raiatu ingoet, beste agarra harrapatukoet, eta bagoaz. Bueno, eta lehendabiziko ontzila, noiz izan zan botadura? Uretatzea, nola esatea, botadura. Gu botadura esate dugu. Ni familian Zumaia arraska, eta llege botadura dago, ez Bai, botadura. Vale. Uretaratzea izango litzakeola Euskaldun, baina, bueno, beti da nikan botadura esan da. Botadura. Ba, duela 2 urte egin genuen. Eta kasu hortan, ontzi hori azkarrago egin zan, margoketa lanak, leheno komentatu duen margoketa lan horiek ukin genitulako. Baina aurten edo, bigarren ontzi hau mantxogo dijoa, bigarren ontzi hontan dana, lan guztik, aurrak egiten nahi dialako. Noski beti, arotzan laguntzakin, baino dana idea egiten aurrak. Eta zema gertzen zailo bigarren gonei ontzira... Ba, oso gutxi. Botadura egiteko, Ja, aurten etorri dian ikaslek, horikotarrak etorri dia ja bitxanda ezberdinetan, margoketa lanak amaitzen nahi dira. Txake... Osea, goguak inartu du, ez da? Bai. Faltako liake arraunakin eta pixkat fintze lan horiek, baino ontzila praktikamente ina dago. Ona. Eta, zen bat urteko umia juten dira, ze juten dira, oso gaztetxuak edo ze... Ba, ontzila eraikitzea, etortzen dira LH bostetikan DBH laueaino. Vale. Baino, gero berez, gazteagok etortzen dian ditugu eskulanak. Ze, igual ez dakate indarra edo gaitasuna mailuakin laniteko edo zerrakin laniteko, baino bai dakate interesa, erramientak ere biltzen jakiteko. Eta ordu niten dauna da, eskulantxo batzuk, estrapuak egin, odana alakoa. Beto honea, eta ja soberan. Hau ja soberan. Beto honetzako. Nik indako lanak abarraz. Banatzen, danon artian. Geu mio bezala ikusiko zu arroza, eta oie, nik inde, eta, venga. Politxe izan zen, botadura egunen, erabili genitula bertatikan pasazian ikastetxe bakoitzeko 2 haur. Eta etorri zian Oriloko herri ikastola, Oriloko Zaragoeta herri eskola, eta Eginako herri eskola, eta ontzi hortan zijoazten 6 arraunlari, zian ikastetxe bakoitzeko 2 ume. Eta, klaro, imaginatu, behaiek egon dia hor lanen, egon dia ordu batzuk gurekin, eta urtean zehar etorri dia momentu ezberdinetan, eta gero botadura tokatea. Etorri zian ere gana, kakain da, Eider, baina flotatuko. Eta nik esaten egin. Baina, zuek etorri zingatenen zein zenuen, eta bate, nik kuadernoa, eta nik ez teki zer, eta nik bestia. Eta bakoitzai banamanan, ondo ingaltzen nuzule lana, nik bai ez da. Bakoitzai peleran ondo inbali madu, ontzi hori ondo da, eta ondo navegatuko. Eta, hori, kriston urduritasunak, zeuden, nervio puntu horrekin da beldurrakin, baina baina ontzia uretan ikusi zuenen. Ja, irri batzu sartu zianen barrua, eta arraunakin, arraunari profesionalak ematen zuen, zeuden hola petxua guztu inda, da guztoa, jende pilo bat, Mutio Zabal kanpo guztia betia, herriko plaza maitare jendia, oso soporetxe izan zen, zeunki garria. Baina, aukera beha aprobetsatu gendun, ontziola hortan, azkeneko lan egiten egon zen ontzigilean, kasu honetan ja, biudai, omenaldi txiki bat iteko eta aitortza bat iteko behakindako lanai ze. Behaiei esker kontserbatu dira ontziola barrun azkena erabilizen 2 makinak. Diala, guk lodikoa ditzeio, baina gazteleraz represadora. Osea, tabla hondiak sartu eta tabloiai gu berdeun altura emateko erabiltzen den makina bat, eta zinta zerra. Zerra hondi bat, mantentzituenen enborra hondi horiek, enborra honditatik tablak ateratzeko erabiltzen zian zerrak. Eta behi esker mantendu dira, behaiek ondialako hori zaintzen, eta hori izakan bali joa maten. Norbaitek etorriko zan, da salduko zuen lonja, txatarrero eman, da venga. Zenba gauza jungo zian hola, Bai, trituratu ingo torrunez? Bai, birrindu lasai, limpioa desinte bota aldiozu. Ostras, ez diot bota. Bota, behitu honeken botako izu torra. Vale. Hola, txorrota jarba botako deu. Iepala, venga. Eta, hoi birrindu. Hemen ibiar deuna da, gau pixka betxi. Hau, eharra iztura hartzen nahi da nahi. Usai bada hemen gaztana, ezin nobia. Bueno, eta, lehenko urten bai, festa bat intzen uten, ez da? Bai, Mutio Zabal festa.
Okurritu zitzaigun, beste lekutan da egitean bezala, bertako itxasondariei balioan jartzeko, gu baita gure festa bat ingo gendula. Eta ekarri genditun, justu lehen komentu duten ontzi horiek, mutio zabal planuak erabiliz, albolan ere ikidian ontzi guztik. Jarri genituen herriko plazan, ematezun horri, abordaia izango esan bezala, plaza guztia ontziz betia, eta udalan babesakin da, udalan laguntza hondiakin programazio oso potentia ontzan. Kirikok eta saio bate ontzan, etorri zan porrotx, genitu nolako emanaldi ezberdinak eta asteburu guztia izan zan, ontzigintzai, itxasondariai eta horioko ontziola hoien historian inguruan festan. Ze interesgarria. Oso polita izan zan. Bueno, eta aigea hemen ontziola gora, eta gero zure arraun fazetataz ez dugu, zerreitzen. Gana, junintzaigu, denboa, junintzaigu. Ze, arrauna ja guzti zutzita zaude. Hori jotarra izan da ezin da, ortzaikakoa izan da ezin da guzti zutzi, ez da, arrauna. Justu harrapatzia zu, aurten berrize bueltatu nahi zela. Ez arraunea, baizik eta entrenatzaile modun. Hor nabil, bai. 15 urte bueltako umetxoak entrenatzen Orion kluben, beste mutilo batekin batea. Eta, igual etorkizun baten, gukindako ontzioiek erabiltzen hasten bali magea, ni baita entrenatzaile postu hori probatzen. Ona. Eta bestela ja, arrauna zu guzti zutzita, guain ja entrenatzaile moduan. Ni duela... Entrenatzea eta etzea guten, onpisa, ariketa itea, hainbeste urte ibilita hor, arrauna itirakak bat egun batetik ez da utzita, ze? Udara hontan proiektu oso berezi baten parte hartu behar izan du deun. Ze Albaolak, hainbat proiektu ezberdinetan bezala, itxasondarian tradizioa mundu mailan sustatzeun proiektu baten dago. Da Atlantic Challenge International. Eta hau izatea 2 urtez behin, leku ezberdinen topaketa bat. Ontzi konkretu bat, dala Bantriola, Frantziko baitare 18. mendeko ontzi tradizional bat. Hori navegatu eta kultura arteko proiektu bat, ez? Gaztiak hori navegatzen ikasi, navegazio tradizionalak eta egurrezko ontzila dakaten balore guzti danak zabaldu, eta nazio ezberdinetako jendia trukatzeko proiektu bat. Eta genok izan suertia, eta nita beste lankide bajun ginean, bertako estatu batu harrak antolatu zuen udara hontan, bertako talde internazionalen. Orduan ginean, 2 euskaldun, 2 japoniar, 2 indonesiar, hawaiar bat, pixkat internazionala. Egon ginen aste batzuk ontzi horiek ikasten, nola navegatzen zan, korapilok itia, dena, eta gero txapelketa. Zer muzpuntan txapelketa hori? Oso intensua. Ez da arraunitia eta jazta. Ez da gudaz gaun traineru estropada jun etorri eta listo. Ez. Zian, 10 proba diferente, hasi korapilotatikan, eta, okurritzi eskizun proba mota ezberdin guztiak. Eta, urren urteak hori baizete prestatzen, hori guain urtero ongoa, ose? 2 urtez behin da. 2 urtez behin. Da, helburua litzateke etorkizunen guk parte hartu alizatia gure ontzi propiloekin da, gure euskal talde propiloekin. Berindu beste pixa, botako jo pizka gehiago. Vale. Ja, platera hartuko deu, tabagoaz platera araztea. Ze gauza interesgarria, ze ona. Zue bezalako jendia gotea, olako gauzak berreskuratzen da hor buru belarri, Azkenian hortikan gatoz, ezta? Hortikan gatoz, da zerbait oso potente izan da gure erreketan, da gure portutan, da eta nola ez, Euskal Herri guztiko bizitzan, ezta? Bai. Dudi gabe. Bueno, hemen beitu, perre txikoak salteatuta, frutu lehorrakin, eta bar. Oire, egundo gomita. Beitu, pixka gehiago botako jo. Venga, pixka gehiago. Bota, eta maia zu beste golpetxo bat. Venga. Eta ingo deuna da, platera gatu. Hemen, lehen da biziko eta behin. Beitu, risortuak krematu deure bai gurinakin. Dena botako deu. Goiara kapare bat. Irure bai. Venga. Oso ondo. Vale, ingo deuna da. Bare ba, goiara hartu. Oida hor, bestaldea, oiden. Ezin jabe. Hau mendikan. Eta guain. Hau jarri dio. Goiara baka bat. Berretxiko salteatuena, hola. Vale. Bestalde hemen gazta. A ver, alde ontatik pixa polito. Vale. Hau, listo. Bueno, mila esker etortze batikan. Zuei gomitatik. Mila esker
aizaten proiektu txukun hori aurre amateatikan, eta zuei lagunak, mi esker, horre oteatikan. Ikusi zuen menolen diun risotua, lau gaztakin, pesto ederra, eta perretxikoa salteatuta. Mi esker, eta jarraitu horrela. Han ikuste gara, arraunian, hori joko bokan. Jo! A berre dira, ditxin ningo izut, Motorak imi. Agur.